Mirari Ayerbe Diaz naiz, Farmazia Fakultateko dekanoa. Farmazia Fakultatea Gasteizko kanpusean dagoen Euskal Herriko Unibertsitateko fakultate bat da, eta tamaina ertain handi samarra dauka, 4 gradu bikoitz bat, 4 master eta aditu titulu bat eskaintzen ditugu. Batzuk osasun arlokoak eta beste batzuk zientzia esperimentalen arlokoak. KSI gune klusterrean sartzea erabaki genuen, gure arloan kulturarekin eta sormenarekin zerikusia duten hainbat ikasketa lantzen ditugulako. Eta oso interesgarria iruditzen zaigulako eragile desberdinekin harremanak estutzea gure ikasleentzako ere ikaskuntza egoera berriak sortzeko. KSI gunek eskaintzen diguna da plataforma bat non elkartzen garen unibertsitateak, beste eragile batzuk, kulturaren arlokoak, sormenaren arlokoak, eta hor daukagu elkar ezagutzeko gune bat eta proposamenak egiteko tokia proposa. KSI gune plataformak elkar ezagutzeko eta elkarrekin harremanetan jartzeko plataforma ematen digu. Eta horrela proiektu komunak sortzeko aukera daukagu.